Egunon, ba, ingo dugu gaur eroskiko rotondaren bideotutoriala jakiteko pausuz pausu nola egin behar diren nolako ariketak. Ikusi itzen duzunez, hemen hainbat datu ematen diran, lorretik zetorren autoa abiadura honekin zihoan, zati zuzenean 100 metro aurrerago radarra dago eta gehienezko abiadura hauze da. Eta multa saihesteko saiatzen da geratzen, abiadura moteltzen, eta azelerazioa horrelako izango da. Kontuz, galgatzen dago, beraz, hau, azelerazioa hau negatibo izango da. Eta galdera batzuk daude, zenbat denbora pasatu behar da hori lortzeko, ze distantzia behar du galgatzeko, eta multa ez jartzeko gutxien eze azelerazioarekin galgatu beharko luke. Nolabait esan da A eta B atalak batera doaz, datu hauekin egin behar dalako, bai? Baina hirugarrena aparte doa. Ze kasu horretan ez dugu jakingo azelerazioa eta zehaztu behar dugu 100 metro hoietan abiadura, azkenengo abiadura 50 kilometro ordukoa izateko, ze azelerazioa izan beharko litzateke gitxien ez egin beharrekoa. Beraz ez da izango hemen ematen dana. Bueno, ebatzi egin behar dugunean beti pauso batzuk egin behar dugu. Lehenengoa da datuak, dakigun datuak jartzea, zehaztea zer den, hasierako abiadura da hau izango litzateke amaierako abiadura, zein denez azelerazioa, radarrera arte ze distantzia dagoen, hori bereziki erabiliko dugu zehatalean, ez ere esaten ez bada hasierako distantzia eta hasierako denbora zero izango dira, eta datua jakin da gero, zer eskatzen diguten zehaztu behar dugu ebatzi beharrekoa. Atal bakoitzan gauza desberdinak eskatu egiten digute. A, atalean denbora eskatzen digu, B atalean distantzia eta A atalean azelerazioa. Beno, azelerazioa eta denbora bez, bestela begiratu ariketa. Bueno, pausuak. Egin beharrekoak. Ba, oso gomendagarria da lehenengo irudi bat egitea, ba, pixkat kokatzeko, hauze izango litzateke kotxea, 100 metro aruntza radarra dago, abiadura norantza honetan egiten da, baina azelerazio negatiboa denez, kontrako norantzan egiten du eragina. Beraz, hurrengo pausua izango litzateke zehazte segidura mota dan. Kasu honetan, azelerazio negatiboa baldin badago, HZ eta UA da. Eta kasu horietan, ezagutzen ditugun formulak, bi hauek dira. Batak, erreferentzia egiten dio azelerazioari, abiadura eta denboran erlazioa delako, eta besteak, informazio ematen digu, espazio edo distantziaren inguruan. Bale. Beti, beti, beti kontuz ibili behar gara, zeren eta unitateak ez sistema berdinean jarri behar dira. Batu batzuk badaoz metrotan, abiadura batzuk kilometro ordutan, beraz hauek berdindu behar dira. Beraz, hemen duzu ebatzita nola pasatu egiten den kilometro orduetatik metro segunduetara. Vale. Behin hori egin eta gero, hurrengo pausua izango da formulan ordezkatzea dakigun datuak ekuazioa lortu eta berau ebaztea. Bueno, goiko formula hartuko dugu, ze eskatu egiten digu zein den denbora, zenbat denbora beharko dan, eta azelerazioa eta abiaduraren balioak ezagunak direnez, ordezkatu aldugu ekuazio edo formulanetatik eta lortuko dugun ekuazio izango litzateke hau. Zer hasi badakigu, amaierako abiadura be bai, hasierakoa be bai eta pasatu egiten den denbora da ez ezaguna dena. Biderkatzen pasatuko da azpian dagoena eta horren ostean biderkatzen dagoen atearekin orain pasatuko da beste kaldera zatitzen. Eragiketa egiten da eta balore hau lortzen dugu. Bigarren atalean eskatu egiten diguna espazioa da. Hau da, ze espazio beharko du azelerazio horrekin 50 metro zati segunduko abiadura lortzeko azkenean.
Orduan, kaso horretan espazio aipatu egiten denaz edo distantzia, ebeko formula erabiliko dugu. Ordezkatuko ditugu, ezagutzen ditugun balioak, ez ezaguna kaso honetan distantzia, amaierako distantzia izango da, hasierako distantzia 0 moduan hartzen da, ordezkatu egiten dugu, hasierako abiadura, lehen ebatzi egin dugun denbora, kontu ze azelerazioa negatiboa da, eta denbora berbi karratu. Kaso horretan, beharrezko eragiketak egiten duguz, eta lortzen da 117,85 metrotara lortuko duela 50 kilometro orduko abedura. Beraz, radarra baldin badago, 100 metrotara argi dago, radararen parean larregizko abiadurarekin pasatuko dela. Beraz, izun sentitzen dut, baina izun eramango du kotxe horrek. Eta hurrengo kasua ikusiko duguna izango da C. Zein izen beharko litzateke azelerazioa benetan izuna ez jartzeko. Jakinda distantzia hemen formula honetan dagoen amaierako distantzia izan behar dela 100 metro. 100 metrotara dago radar hori. Distantzia despasearen formula aplikatuko dugu, ordezkatuko ditugu dakigun datuak, T da, kaso honetan ez ezaguna, ez dakigu zenbat denbora beharko dan hori abiadura lortzeko. Eta hemen badeko guz, bi ez ezaguna azelerazio ez dakigu, eta zenbat denbora beharko duen, bez. Orduan, beste formula ere erabili beharko dugu. Eta orduan, kaso honetan, azelerazio ez ezaguna, baina badakigu bai amaierako, zein hasierako abiadurak, eta T ez ezaguna da. Beraz baditugu bi ekuazio, bi ez ezagunekin. Eta badakizu kaso horretan, matematika aplikatuz, ba ekuazio sistema bat eukiko dugula. Eta biderik errazena kaso honetan da, A baldin bada guzti hau, haren ordez jarriko dugu bere baliokidea. Eta gelditzen zaigu formula hori berdinean, bai? Baina azelerazioen ordez, beste formulatik atara duguna. T biderbi, edo T barkatu, berbi zati T, simplifikatu egiten da, gelditzen da T, hemen ez da ikusten, ondo, hemen T bat egon barko litzateke, moztuta dago horria, eta azkenean gelditzen zaigu ekuazio bat, ez ezagun batekin, ebatzi, astiro begiratu, ebatzi egiten duguz, eta azkenean lortzen dugu denbora. Denbora jakin daia goian genuen formularekin, ordezkatu aldugu zuzenean, atara dugun denbora, eta irtengo zaigu ze azelerazioa behar dugun radarrean abiadura egokia eukitzeko. Gero arte.